Bueno, egingo dugu 2021 urteko ohiko deialdiko A2 ariketa. Esaten du, izan bedi fx funtzio hau, fx berdin, x berriru gehiru x berbi baldin eta x txikiago bat bada, eta ax gehi bi zati x baldin eta x handiago edo berdin bat bada. Aurkitu ezazu a parametroaren balioa fx funtzioa x berdin bat puntuan jarraitua izateko. Bueno, orduan, gogoratu da igusan jarraituak direnean funtzioak puntu batean bete behar diren 3 baldintzak. Lehenengoa, puntu batean adibidez A puntuan jarraitua izateko, A puntua existitu egin behar da. Hau da, funtzioan ordezkatzerakoan balio bat lortu behar dugu. Bigarrenik, existitu behar dana da funtzioaren limitea puntu horretan. Bai? Honek ere, zehozer eman behar du. Eta azkenik, funtzioaren balioa eta limitearen balioa bardinak izan behar dira. Bai, kasu honetan, eman diogu L balioa. Hemen, bigarren baldintza honetan, limitea existitzeko zer da gertatu behar dana? Albo limiteak gauza bera eman behar dutela. Eta hau da, erabiliko dugun baldintza, haren balioa, hemen, parametroaren balioa kalkulatzeko. Esaten digute, puntu honetan, x berdin bat puntuan, hau da, puntu konfliktiboan, funtzioa jarraitua izan behar duela, orduan badakit 3 baldintza honek beteko direla. Erabiliko dugu bigarrena. Bigarrenak dio limitea existitu behar dela, eta horrek esan nahi du funtzioaren albo limiteak puntu honetan bardinak izan behar direla. Orduan, jarriko ditugu hemen, funtzioaren albo limiteak eskerretik eta eskumatik. Batera hurbiltzen baldin bagara eskerretik, hartuko ditugun balioak izango dira bat baino pizka bat txikiagoak, orduan kokatu beharko ginateke hemen, eremu honetan. Horrek esan nahi du, albo limite honen balioa kalkulatzeko, funtzio honetan ordezkatu beharko genduala. Orduan, bat berriru gehi 3 bider bat berbi, honek ematen du 4. Eta gero, beste albo limitean, eskumatik hurbiltzen garenean batera, egongo ginateke eremu honetan, eta orduan ordezkatu behar dugu hemen. Orduan, geratzen zaigu, a bider bat, gehi bi zati bat, eta honek ematen du a gehi bi. Orduan, jarraitua izateko albo limiteak berdinak izan behar direnez, bardinduko ditugu, 4 berdin a gehi bi, eta orduan, hemendik abasten dugu, haren balioa izan behar dela 2. Bagoaz hurrengo atalarekin. A berdin bat zati bi kasuan, zehaztu ezazu funtzioak x berdin bi absziza puntuan duen zuzen ukitzailearen ekuazioa. Orduan, orain pentsatu behar dugu haren balioa dela bat zati bi. Orduan, egin duguna izan da hemen funtzioan, a dagoen lekuan bat zati bi sartu dugu, eta orduan funtzioa geratzen zaigu horrela. Eta gero ere atera dugu deribatua, ariketa hau egiteko deribatua behar izan dugu dugulako. Orduan, x berriru gehi 3 x berbiren deribatua hemen dugu, eta x zati bi gehi bi zati xen deribatua izango litzateke hau. Orduan, x berdin bi absziza puntuan kalkulatu behar dugu, puntu horretatik pasatzen da zuzen ukitzailea kalkulatu behar dugu. Orduan, puntu ematen digute. Orduan, nik zuzen ukitzaile baten ekuazioa kalkulatzeko, gogoratu zuzen baten ekuazioa dela mx gehi n. Zer behar dut? Behar dut puntua eta behar dut malda. Puntua lortzeko egingo duguna izango da, xaren balioa ordezkatuko dugu funtzioan. Orduan, x berdin bi ordezkatzen baldin badut funtzioan, ordezkatu beharko neban hemen, funtzioaren atal honetan, x berdin bi bat baino handiagoa dalako. Orduan, geratuko litzaiguke, bi zati bi gehi bi zati bi. Hau da, egin behar duguna da, x dagoen lekuan ordezkatu bi. Eta honek ematen du, bi berriro ere. Beraz, bi puntuari buruz hitz egiten egongo ginateke. Orain kalkulatu behar dugu malda. Eta malda kalkulatzeko egingo duguna izango da deribatuan ordezkatu. Deribatuak ematen digulako beti funtzioaren malda. Orduan, deribatuan ordezkatzen baldin badugu, ordezkatu beharko genduan hementxe. Orduan, begira, honek ematen du, bat zati bi, ken. Eta orain, x dagoen lekuan jartzen dugu bi, eta orduan geratzen zaigu bi zati bi berbi. Orduan, begira, bi zati bi berbi da erdia. Orduan, erdia, ken erdia, honek ematen du 0. Horrek esan nahi du malda dala 0. Orduan, orain egingo duguna izango da, puntua eta malda ordezkatuko dugu zuzenaren ekuazioan. Hau da, i dagoen lekuan jarriko dugu 2. M dagoen lekuan 0. X dagoen lekuan 2 eta n da ebatzi beharko duguna. Orduan, geratuko litzaiguke 2 berdin 0 bider 2 gehi n. Horrek esan nahi du, n-ren balioa izan behar duela 2. Orduan,
bilatzen ari garen zuzen ukitzailearen ekuazioa izango da I berdin 0x gehi b, edo bestela I berdin b. Goazen hurrengo atalarekin. A berdin b kasuan egin ezazu funtzioaren adierazpen grafikoa. Horretarako aztertu funtzioaren maximo eta minimo erlatiboak eta inflexio puntuak x txikiago bat denean. Orduan, begira, egin beharko dugu grafikoa, bai? Baina lehenengo eta behin aztertuko ditugu maximo eta minimo eta inflexio puntuak, baina bakarrik x txikiago bat denean. Orduan bakarrik funtzioaren atal honetarako. Orduan hasiko gara hortik, bai? Egingo dugun orduan izango da honen deribatua, hemen dugula, berdinduko dugu 0ra, hortik hasiko gara. Orduan, jartzen dugu 3x berbi gehi 6x berdin 0. Orduan begira. Ekuazio hau ebasteko egin behar duguna da, biderkatzaile komunak atera. 3x bider x gehi b berdin 0. Eta orduan hemendik bi emaitz posible daude. Edo 3x berdin 0 eta orduan xen balioa izan behar da 0. Edo bestela x gehi b berdin 0 eta orduan xen balioa izango litzateke minus b. Horrek esan nahi du 0 eta minus bian, hor ditugula bi puntu singular. Orduan egingo duguna orain, izango da inflexio puntua kalkulatuko ditugu. Horretarako bigarren deribatua egin beharko genduan. Bai? Bigarren deribatua izango litzateke 6x gehi 6. Bigarren deribatua berdin 0 egiten dugunean, geratzen zaigu 6x gehi 6 berdin 0. Eta, hemendik ebasten dugu 6x dela minus 6, erderaz x da minus bat. Orduan, inflexio puntu bat ateratzen zaigu x berdin minus bat puntuan. Baina, ziurtatu behar gara hau inflexio puntua dela, eta horretarako egiten duguna da hirugarren deribatua. Hirugarren deribatuak puntu horretan desberdin 0 ematen badu, orduan inflexio puntua da. Guri hirugarren deribatuak ematen digu 6, orduan hemen ez dago ezer ordezkatzerik. Zuzenean hau ja desberdin 0 danez, badakigu x berdin minus bat, inflexio puntua dela. Orduan, orain egingo duguna izango da, guk beti egiten dugun taula, taula honetan, momentu bat, jarriko ditugu 3 errenkada. Lehenengo errenkada, funtzioaren errenkada, deribatuarena eta gero bigarren deribatuarena. Orduan, lehenengo eta behin kokatuko dugu edo jarriko dugu definizio eremua. Gure aztertzen ari garen definizio eremua doa minus infinitotik batera arte. Orduan, hemendik izango dugu minus infinito, baina bukatuko da batean. Batetik aurrera beste funtzio bat irudikatu behar dugulako. Baina batetik aurrera ez digu esaten egin behar dugunik funtzioaren maximo, minimo eta inflexio puntuak aztertu. Orduan, horregaitik egiten dugu bakarrik atala, batera arte. Orduan, orain, jarri behar ditugu, aurkitu ditugun bi mutu relatiboak, minus bi eta 0. Ordenean jartzen ditugu, orduan lehenengo minus bi, momentu bat, eta gero 0. Eta inflexio puntua bigarren deribatuaren errenkadan joango da, dala minus bat, orduan geratzen zaigu justo hemen erdian. Orduan, orain, aztertu behar dugu, atal bakoitzean edo eremu bakoitzean zein dan deribatuaren ikurra. Orduan, hartzen baldin badugu minus bi eta 0 artean dagoen balio bat, adibidez minus bat, ikusiko duzue deribatuak balio negatiboak hartzen dituela. Begira, deribatua hemen daukagu. Orduan, hemen, ordezkatzen baldin badugu minus bat, argi eta garbi honek emango du negatibo. Orduan, negatiboa ematen badu hemen funtzioa da beherakorra. Minus bi baino txikiagoa danan balio bat hartzen baldin badugu, adibidez minus 3 edo minus 4, deribatuan ordezkatzerakoan ikusiko duzu ematen duela positibo. Horrek esan nahi du funtzioa dela gorakorra. Eta 0 eta bat artean hartzen baldin badugu balio bat, honek ere positibo emango du deribatuan, orduan gorakorra izango da. Orduan argi dago, minus bi dela maximo bat, eta 0 dela minimo bat. Orain aztertuko dugu kurbatura, inflexio puntuaren alboetan. Minus bat baino txikiagoa dan balio bat hartzen baldin badugu, adibidez minus bi, eta bigarren deribatuan ordezkatzen baldin badugu, ikusten dozuen bezala, ematen du negatibo. 6 bider minus bi, minus 12, gehi 6, minus 6, beraz negatibo. Horrek esan nahi du hemen funtzioa izango dela ganbila. Hau bat dator hemen ikusten dugunarekin, ezta? Hemen maximo bat baldin badugu, argi eta garbi hemendik funtzioa izan behar du ganbila. Eta minus bat baino handiagoa dan balio bat hartzen baldin badugu, adibidez 0, eta 0 ordezkatzen baldin badugu bigarren deribatuan ikusten duzuen bezala ematen du positibo. Horrek esan nahi du, hemen izan behar duela aurra. Orduan orain jarriko ditugu ezaugarriak, bai? Hau da, hasiko gara adibidez aztertzen, gorakorra, berakortasuna, hori hasiko gara jartzen. Orduan esango dugu,
funtzioa dela gorakorra minus infinitotik minus bira eta 0tik batera. Bueno, funtzioaren atal hau, gogoratu bakarrik atal hau aztertzen ari garela, goiko atala. Gero, beherakorra, minus bitik 0ra. Maximo bat dauka, momentu bat, minus 2 puntuan, orain ikusi beharko dugu zein dan bere bigarren koordenada, maximoaren puntu osoa eman behar dugulako, minimoa dago 0 puntuan, eta inflexio puntu bat daukagu minus batean. Bueno, orduan, puntu hauek osorik eman behar dira, eta orduan puntu hauek osorik emateko egin behar duguna da xaren balioa ordezkatu beharko dugu funtzioan, bai? Adibidez, 0 ordezkatzen baldin badugu funtzioan, geratuko litzaiguke 0 ere, bai? Orduan, hau izango litzateke 0,0 puntua. Minus 2 ordezkatzen baldin badugu hemen minus 2, minus 2 berriru minus 8, gehi 12, lau. Beraz, minus 2 lau puntua izango litzateke maksimoa. Eta inflexio puntua aurkituko da minus 1 2 puntuan. Gero, ez dugu ahaztu behar, esan behar dugula, ganbila izango dela, momentu bat, minus infinitotik minus batera, eta aurra, ez da sartzen, sartuko da, minus batetik batera. Vale? Bueno, orduan, orain, atera ditugun datu hauekin eta aterako ditugun beste datu batzuekaz, egingo duguna izango da funtzioaren adierazpen grafikoa. Bueno, atera ditugun datuetaz aparte, hemen ditugu, aurreko diapositiban ateratako datuak, honetaz aparte beste datu batzuk ere behar ditugu funtzioaren adierazpen grafikoa egiteko. Gogoratu guk beti jarraitzen ditugula 4 pausu, bai? Lehenengoa, definizio eremua kalkulatzea, orduan. Definizio eremua, kasu honetan izango litzateke R osoa. Bat baino txikiagoak diren balioetan funtzioa polinomikoa dalako, eta bat baino handiagoak diren balioetarako funtzioa arrazionala izan arren, arrazional honen asintota vertikala x berdin 0an dago, eta x berdin 0 eremu honetan dago, hau da, nik funtzio arrazional honen asintota vertikala ez dut margostu behar izango, ze bakarrik irudikatu behar dut funtzio hau bat baino handiagoak diren balioetarako. Orduan, esango dugu definizio eremua dela R osoa. Bagoaz bigarren pausuarekin, asintotak kalkulatzea. Esan dugun bezala, ez dago asintota vertikalik, ez dago asintotarik, baina ikusiko dugu, aztertuko dugu funtzioak xen minus infinitoan beruntz egiten duen edo gorantz, eta infinitoan ere gauza bera, gorantz egingo duen edo berantz. Eta horretarako egingo duguna izango da funtzioaren limiteak aztertuko ditugu infinitoan eta minus infinitoan. Momentu bat, kopiatuko dut, horrela. Orduan begira, infinitoan kokatzen baldin bagara, hau da, xen infinitoan kokatu beharko ginateke eremu honen barruan, bai? Orduan, zein da funtzio honen limitea infinitoan? Ikusten dugun bezala, izango litzateke infinito gehi 0, infinito. Eta gero, minus infinitoan kokatu beharko ginateke hemen, eta orduan hemen ordezkatzen baldin badugu minus infinito, maila goreneko monomioa hau danez eta negatiboa geratuko danez, ematen digu minus infinito. Orduan badakigu, xen eskerraldean minus infinitoan funtzioak egingo duela beruntz, eta xen alde positiboan eta infinitoan funtzioak egingo duela gorantza. Orduan, hori ja aztertuta. Orain aztertuko ditugu ebaketa puntuak. Orduan, horretarako egiten dugu balio taula bat, momentu bat, hortze, eta balio taula honetan emango dizkiogu 0 balioak xeri eta iri, bai? Orduan, geratzen zaigu horrela, momentu bat, atzinduko ditut puntu honek, jazta. Xari 0 balio ematen badutzagu, egongo ginateke hemen, eta orduan geratzen zaigu iren balioa ere 0 ematen duela. Orduan daukagu 0,0 puntua ebaketa puntua. Gogoratu 0,0 puntua ebaketa puntua izateaz aparte, minimo bat dela ere bai. Eta gero, iri 0 balio ematen badutzagu egin beharko duguna izango da, hemen agertzen zaizkigun bi funtzioak 0ra berdindu. Hasiko gara lehenengotik, x berriru gehiru x berbi berdin 0. Orduan, hemen egin behar duguna da biderkatzaile komuna atera, x berbi. Bider x gehiru berdin 0. Orduan, hemendik ateratzen ditugu, x-entzat bi balio posible. Alde batetik, x berdin 0, baina orduan hori badaukagu hemen, 0,0 puntua, eta beste alde batetik x berdin minus iru.
Orduan, hemen daukagu beste ebaketa puntu berri bat. Eta orain egingo dugu 2x gehi 2 zati x berdin 0. Orduan, pasatzen dugu elementu bat beste aldera, 2x berdin 2 zati x, orain x-a pasatuko dugu biderkatzen alde honetara eta 2 hori zatitzen alde honetara, parkatu, hemen ahaztu dut negatiboa, momentu bat, hortze. Orduan geratuko zaigu, x berbi berdin minus 2 zati 2 edo minus bat. Eta begira, hau ikusten dozuen bezala, ezin da ebatzi. Horrek esan nahi du alde honetatik ez dugula beste ebaketa punturik aterako. Orduan, orain egingo duguna, izango da, orain egin beharko genduana izango zen laugarren pausua, maximo eta minimoena kalkulatzea, baina hori ja eginda dago aurreko atalean. Orduan, orain egingo duguna izango da, daukagun informazio guzti hau pasatuko dugu grafikora. Orduan, minus 3, 0, hemen daukagu ebaketa puntu bat. Jartzen dugu hor, minus 3, 0. 0, 0 puntua da ebaketa puntua, baina baita ere minimoa, parkatu. Orduan, minimoaren ikurra egingo dutzat. Minus 2 lau puntuan, bat 2 3 lau, eta minus 2 hor daukagu gutxi gora bera hor maximo bat, orduan jarriko dugu, minus 2 lauan, eta maximoaren forma egingo diogu, eta minus bat 2 puntuan da inflexio puntua, minus bat 2. Orduan, alde honetatik, hau da, bat baino txikiagoak diren balioetarako gutxi gora beran ikustu nahiko argi ikusten dela funtzioak izango duen forma, ezta? Hemen daukagu maximo bat, orduan inflexio puntura arte, hemen onarte da ganbila, gero aurra izatera pasatzen da, eta gero goruntz egiten du, baina ez dakit norantza, hau da. X berdin batean funtzio aldaketa bat egongo da, orduan nik jakin behar dut X berdin batean funtzio hau ze altueran geratzen da. Orduan, balio taulan jarriko dugu bat ordezkatuko dugu hemen, eta ikusten duzuen bezala ematen du lau. Bat ordezkatzen baldin badugu bekoan ere bai, honek ere lau emango du, bai? 2 bider bat 2, gehi 2 zati bat lau. Orduan, horrek esan nahi du, hau bukatzen duen lekuan, hau hasi egiten dela. Beraz, bat 2 3 lau puntura arte izango dugu funtzio bat, eta puntu honetatik aurrera, hau da, bat lau puntua, kokatuko dut puntu konfliktiboa dalako eta garrantzitsua dalako. Puntu honetatik aurrera jarraituko du beste funtzioa, bai? Hemen behan daukagun funtzioa. Nik utzi gora bera uste dut funtzio honek egingo duena izango dela horrela. Zelen limitea kalkulatu dugunean infinitoan eman digu goruntz egingo duela, bai? Baina, ez dakit, punturen bat kalkulatuko dugu. Adibidez, bi puntua, bai? X berdin 2 eta X berdin lau. Orduan, balio taulan jartzen dugu 2 eta jartzen dugu lau. X berdin 2 denean ordezkatzen dugu hemen, eta begira, 2 bider 2 lau, gehi 2 zati 2, hau da, gehi bat, 5. Beraz, X denean 2, momentu bat, honek ematen du 5, hortze. Eta gero, X denean lau, hau da, ordezkatzen dugu hemen lau, eta hemen ere lau jartzen dugu, lau bider 2 sortzi, gehi 2 zati lau, 8,5 izango litzateke, momentu bat, orduan, bat 2 3 lau hemen, eta 8,5 izango litzateke gutxi gora bera hemendik. Orduan, izango litzateke horrela. Orduan, geratzen zaiguna, izango litzateke horrelako zer. Eta gure funtzioa, honelako forma edukiko leuke. Orain ja bai badaukagu funtzioaren adierazpen grafikoa eginda. Goaz azkenengo atalarekin. Azkenengo atalan egin behar dugu hemen agertzen den integral mugagabea, eta hau da nahiko integral erresa, bai, zuzenean egingo dugu. X berriruren integrala, izango da, X ber lau, zati lau. Gehi, 3 bider, X berbiren integrala, X berriru, zati 3, gehi, 2 bider, hau da, begira, hau pentsa dela 2 bider bat zati X. Orduan, gehi, 2 bider bat zati Xen integrala ln X. Eta azkenik, ken, lau bider, zuek pentsa hau dela X ber minus 2. Orduan, honen integrala egiteko, egiten dugu bat gehitu, beraz, minus 2 gehi bat, minus bat, eta zati minus bat. Eta gero neri jarri behar diogu gehika. Hau txukunduko dugu pixka bat, eta orduan geratzen zaigu. X ber lau, zati lau, 3 eta 3 badoaz, beraz, X ber 3, gehi 2 bider ln X, eta orain begira, minus eta minus plus, orduan gehi, lau zati X, gehika, bai? Pentsa
x ber minus bat, bera pasatu behar dugula. Eta horrela geratuko litzateke.